Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, udaberria iritsi zen bai, baina gaur giro freskoa daukagu. Zeroa lainotuta Euskal Herriko txoko gehienetan, euria anemenka, ez da giro. Udararekin amesten hasia gara dagoeneko, hain gertu eta hain urruti. Eguzkia, edari fresko bat kostaldean, olatuak, kontzertuak. Kontzertuak, horixe izango da, hurrengo hilabetetarako plana. Atzo iragarri zituzten Jazaldiaren eta Azkena Rock Festival jaialdiaren egitarauak. Azkena Rock Festival jaialdiak ekainaren 15, 16 eta 17 egingo du bere 21. edizioa. Iggy Pop, The Pretenders, Rancid, Lucinda Williams, Incubus, Melvins, Alter Bridge eta El Drogas konbidatu dituzte. Donostiako Jazaldiak Zurriolako hondartzan eszenatokia jarriko du uztailaren 21-tik 24 arte. Bertan arituko dira Village People, Fred Wesley, Ezra Collective edo Zetak taldeak. Baina esan bezala, gaurkoa ez da egun aproposena hondartza batean kontzertuak ikusten egoteko, pixka bat itxaron beharko dugu horretarako. Ez, gaurkoan hobeto etxean geratu. Edo itxaron, asko zobe, antzoki batean. Antzokiaren lehenbiziko funtzioa Artzazu maitia inoizo barituen izun lastana. Teloia iriki da, eta bertan azaldu da hile zuriko gizon italiar bat. Ikuskizunak Morte Accidentale de un Anarquino izena du, eta gizonak Dario Fo. Gaurko egunez jaio zen Dario Fo 1926an. Antzerkigile eta aktore italiarra izan zen 1987an literaturako Nobel saria jaso zuena. Historiako antzerki gizonik osoenetako bat da Dario Fo. Interprete eta eszena zuzendari bikainonek trebetasun handiz asmatu zuen hainbat testu tradizio bateratzen. Abanguardien umorea, komedia delarteren komikotasuna eta satira politikoa. Bere maisulanetako bat, Misterio Bufo, gizartearen eta elizaren aurkako bakarrizketa multzo bada, eta Europa osoko antzerkigintzaren gakoak biltzen ditu. Partena da baciana duttan bitleş kauzad Una görme buvril mudruan goppı gasti Kustadan morramman dorna gaza pumilyan Euskaraz bere lanekin gozatzeko aukera izan genuen. Anarkista baten ezusteko eriotza, Julia Marinek euskaratu zuen. Pistolaren begi zuri beltzak, Jon Aurrek, eta Izuaren aurpegia bi ekitaldiko komedia, Xabier Mendigurenek. 2016ko urrian zendu zen Dario Fo 90 urte zituela. Bere omenez, 10055 asteroideari Dario Fo izena jarri zioten. Zure mapa galaktikoan Dena prestao agurra zalantza Eta egian nabeak piztu dira Asteroide batetik bestera, Jules Verne idazleak meteoroaren eiza idatzi zuen, meteorito eta asteroideekin liluratutako bi astronomoren istorioa. Gaurko egunez jaioa zen Fo, gaurko egunez zendu zen Jules Verne,
zientzia fikzioko novelaren aintzindaritzat jotzen da idazle frantziarra eta askorentzat abenturazko novelaren ordezkaririk garrantzitsuena. Frantziako idazlerik itzuliena izateaz gain, bere lanek egokitzapen ugari izan dituzte, eta horren ondorioz, Berneren lanetan oinarrituta sortu dira komiki eta aurrentzako bertsio anitz, edo zine eta antzerkirako moldaketa ugari. Munduari bira 80 egunetan, Michel Strogoff 20.000 leguako bidaia itxaspetik, ziur noizbait Berneren istorioekin topo egin duzuela. Se calle, también espero que las turbinas de este avión nunca me fallen. No tengo todo calculado, ni mi vida resuelta. Solo tengo una sonrisa y espero una de vuelta. Yo confío en el destino y en la marejada. Yo no creo en la iglesia, pero creo en tu mirada. Tú eres el sol en mi cara. Cuando me levanta... Istorioetan murgilduta jarraitzeko asmotan, urte batzuk atzera egingo ditugu, eta 1882ko martxoaren 24ean, Henry Wadsworth Longfellow idazle eta poeta topatuko dugu. 1807an Portlanden jaiotako artistaren lanak gaur egun ere ospe handia dute. Besteak beste, The Song of Hiawatha, Paul's Reverse Ride eta Evangeline daude. Bestalde, obra batzuk ere itzuli zituen The Divine Tragedy adibidez. 15 urterekin Longfellow Nathaniel Hawthorne idazlea ezagutu zuen, bere lagun bihurtu zena. Ordurako, argi zeukan letretako gizon bihurtu nahi zuela. Horregatik, poesia eta prosa bidali zituen zenbait egunkari eta aldizkaritara. Europara bidaiak egin zituen, lehena haren irakasle batekin, bertako hizkuntzak eta literaturak ezagutzeko, eta frantsesa eta gaztelania ikasi zituen. Bueltakoan, testu liburuak idatzi zituen, baita itzulpen batzuk ere. Bigarren bidaia bat ere egin zuen Europara, eta antzegoela bere emaztea hil eta Ameriketako estatu batuetara bueltatu zen. Orduan Harvardeko katedra hartu eta bere poesia eta obrak argitaratzen hasi zen. Esan bezala, haren lan hoiek oihartzun handia izan zuten, eta gaur egun ere hala izaten jarraitzen dute. Baina bitxikeria modura kontatuko dizuet, 1882an hil eta 2 urtetara, Londresko Westminster Abadiako poeten iskinan busto bat zizelkatu ziotela eta ohore hori jasotzen zuen lehen poeta amerikarra izan zen. Idazle artean ez, baina ahozkotasunaren inguruan arituko gara bai. Beraz, aurrera jarraitu beharko dugu. Hori da, Laizter Maigorostigarekin etorriko dira Itziar Rekalde, Dorleta Kortazar eta Josi Gioki. Eta Maialen Telabidek azalduko digu, zergatik ez zaigun jazz musika gustatzen. Aizue, dena prast badugu has gaitezen. Martxoak 24 ditu, eta bai, iritsi da. Gaur, ostirala da. Zuekin, June Romatet Ibarguren. Arratsaldeon. Eta zuekin baita ere, Julen Goikoetxe Orogozo. Atxaldeon! Eta hementxe, bi hauen erdian, ni, Goiuri ez eizarandia. Gaizki zaude ba. Hori izango nun. Nola esan duen Bai, bi hauen erdian, hemen beste erremi horik ez dago dalako, segietatik aurrera biztatik aldune ditut astelen arte zidut ikusi nahi. Gozo nago eta gozo egongo dira entzuleak zuekin.
si ya me da igual. Te estoy leyendo, me querías a veces sí yo, otras veces yo. Nunca me hablabas de verdad. Intento hacer que no te duela y es Ba, esan bezala arratsalde on guztioi, arratsaldeak 4:14 minutu ditu, bigarren kafeak 557 saioa, hementxe osatu dugu hirukotea, eta egunero bezala, saioari hasiera emateko, maite ditugun gauzak elkarbanatzeko prest etorri gara. Eta uste dut Julenek prest ekarri duela, beraz, orea Bai, aurrera. berarentzat. Zer maite du Julen Goikoetxea Orbegozok? Oraindik maite duta pentsatzeko gaude eta Juleni botako diogu harria, Ez, berak nik badut. lehenengo bota ezan. Ez, barkatu, nik entzun dut, esan duzula, nik badakit gaurko maite duta zein izango den. Bai, ondo ari zara. Eta ziur zuei ere gertatu zaizuela, bai Jun eta Goiuri, bai entzuten ari direnei, eta ezezkoa esaten duena, gezurretan ari da. Ui, Nola esango nuke, izi jarriko nioke kontzeptu hori. ja, egia da hitz bat behar duela, gertakari honek. Botoia sakatu eta, ai! Izan liteke. Ez? Huelta pare bat emango dizkiogu, Bai, bilatu behar dugu, gero ahozkotasunean adituak diren gonbidatuak Hori da. izango ditugu, eta aian beraiek galdetu beharko diogu, ea kontzeptu bat bururatzen zaien. Ziur emango digutela. Nori etzaio gertatu, mezu bat izan WhatsApp mezu bat, mugikorreko beste dozein mezu, email bat edo dana dalakoa bidali, eta bidali orduko, oraindik ere botoia hor sakatuta daukazula, namutu izana. Arrazoi ezberdinak izan litezke. Arrazoietako bat izan liteke, pertsona, nahi etzen pertsonari bidali diuzulako, beste bati bidaltzen ari zinelakoan, edukiz konfunditu zarelako, edo dana delakoa. Eta, hori, maite dut, horrelakoetan geratzen den ez dakite, erru sentsazioa konturatzen baldin bazara beti ere. Ze askotan ustez, erantzun du mezu hau, eta bidali diot, justu bidali beharrez nion pertsonari, baina ez zera enterature egiten. Joan da mezua, gero akaso uste duzun pertsonaren erantzunik ez duzu jasotzen, da orduan asten zara, esan egun batzutara, begira, nori bidali hotin nuen, da orduan esaten duzu, iepa! Adibidez, Julen eta biok, WhatsApp talde, WhatsAppko elkarrizketa batean ari gara, J Fuego, esanez, Junek, ze bazkari txatxua prestatu digun. Eta tal, eta nahi gabe, Juneri bidali mezua. Iruro gauden taldera, do Juneri Hori da. bidaltzea, ez? Eta askotan hor eliminar para todos, eta hor hasten zara bidaltzen, eta berandu izaten da. izerditan dituzu, ez duzu asmatzen, eta hor pasatzen dituzun tentsiozko segundo horietan, hori da momentua konturatzen bazara, baina kaso askotan gertatzen da, ez? Mezua bidaltzen duzu, ustez bidali bertzen ionari, eta justu bidali nahi etzinen ere bidaltzen diozu. Eta konturatzen zarenean kontrakoa, zuk jaso dezula, jaso beharretzen un mezua, agian hori gehiago maite dezu ez. Hor ja hasten zara kutxiloak zorrozten eta gainontzekoak egiten, ze hor ja eskura duzu nahi duzun erantzuna bidaltzeko modua. Baina bai, azkenean hainbeste gailu eta hainbeste mezu erantzuteko modu eta hain elkarren ondoan hainbeste botoi ezberdin ditugunean, eta garrantzitsuena dena, gauza pentsatzen ari garen bitartean, gauza bat egiten ari garen bitartean markatu beste 20.000 pentsatzen ari garenean, horrelakoak gertatzen dira, eta ninez lehenengoa horrelakoak egiten dituena. Oso zehatza, Julenen maite dut hau. Ez dakit zaden, maite duta den edo maite ez dute zaden, baina tira, bota dugu. Grazia puntu bat egiten badizu horrelakoak gertatzen direnean maite duta. Grazia egiten du, kaso zuri gertatzen ez zaizunen, beste norbaitek egin duela, jasotzea. Jaso eta horra hasten zenen kutxilua zorrozten. Kutxilloak zorrozten abesti honetan bezala. June, zer maite duzuzuk? Bale, nik bi ekarri ditut, pixkat zer ikusi dakatenak behaien artean. Lehenengo maite duta da, ni naiz nire etxeko txikiena gorpuzkeran. Eta horrek ematen dit aukera bat dara oso ona, eta da etxeko edozen ni lapurtu diezaiok eta ropa, eta moldatu nik jantzi nahi deten modura.
pues, orain ikusten den bezala, badaukaten kamiseta ez derako neria, eta, bueno, igual ikusten nahi baldin bazait pertsona hoi, bakatuko nau. Gustatzen zaion kamiseta bat dela. Hau da, kamiseta bat lapurtu egin duzu. Bai, polipolita, armailu batetik. Eta Goiuri, esango nuke erakusten ari den moduan erakusten arituta gainaz nahi duela konturatzea lapurtu dio pertsona. Claro, pia gustatzen zait. Ikustea, nire itana da kamiseta eta nire itan arpegia ikusten duen bakoitzean bere kamiseta bat dakatela, bueno, graziosoa. Aserratu dugu, zaizu? Graziosoa ez da zure itaren kamiseta jastea. Graziosoa da, kamiseta hori jazten duzunen zure itak jartzen duen arpegia ikustea. Hori da, maite dut behaien arpa jaztea, ze bai nire amana anaiana eta edo nire itana jazteet, baina arpegia graziosoa da, nire itaren kasuan nire amari eta anaiari berdin izaten zaie. Bihurria. Bai. Nik gaurkoan maite duteza, ekarri dut. Uzten didazue? Bai, noski. Bai, oso ondo. Bueno, ez dakit ezagutzen duzuen Pinterest izeneko sare soziala. Izena bai, zer den, ez dakit zer den, baina zer da? Bai, begira. Pinterest da sare sozial bat, pertsona bakoitzak bertan gordetzeko karpetatxoak. Karpetatxoekin funtzionatzen du, eta zure karpetatxo bat izan daiteke, ez dakit. Bigarren kafea? Bai, edo marrazkiak egiteko ideiak. Nere urrengoan ilapaindegira joaten naizenerako ideiak, eta hor gordetzen dituzu, inspiratzen zaituzten argazkiak, ez? Irudiak izan behar dute? Irudiak, bai. Irudiak orte, bale. Bai, edo 4 urteko semearekin egiteko eskulanak. Eta hor gordetzen dituzu, karpeta multzoetan, horrelako gauzak, ez? Inspiratzen zaituzten gauzak, horregatik Pinterest izena hortik omendator. Pin, horrela, ez dakit, txintxeta jarri eta inspiratu hortatik omendator. Eta bueno, horretarako da, ez? Eta edukiazuk igo dezakezu, ez dakit, ideia bat, ez? Nik nire semearekin jolasten dut izkutaketan, baino mozorrotuta eta gero egin behar duzu txiribuelta bat eta plastilinarekin gaztelu bat. Eta jolas horri deitzen diogu, ez dakit, zoramena. Eta orduan zuki jotzen duzu, jendeak erabildezan gerorako. Eta horrelako, 1000 gauza izan daitezke bidaiak, izan daitezke sukaldatzeko, kozinatzeko errezetak, denetarik. Gaur ikusi dut Pinterest buru belarri dabilera arazo bat konpondu nahian. Eta arazo hori da, nola guraso askok erabiltzen duten hezkuntzarako tresna bezala, eta esan bezala eskulanetarako edo txikiekin jolasteko ideietarako eta ideiak elkarbanatzeko erabiltzen dute sare soziala, eta beraz umeen argazki asko daude sare sozial horretan. Eta Pinterest konturatu da badaudela karpetatxoak, eta karpetatxoien izenak direla neska txiki seksiak, mutiko gazteen gorputzak, horrelako karpetatxoak agertu direla Pinteresten, erabiltzaile pedofiloak topatu dituzte, eta argazkien erabilera desegoki hori egiten ari direla ohartu dira. Segituan hasi omen dira zerbait egin nahian, kontu asko itxi dituzte, badakit nahi gabe, garbiketa lan honetan, kontu ez pedofiloak aurretik eraman dituztela, baina, albo kalte bat da, eta ez da inbesterako. Baina, irakurri dudanean albistea, esan dut, nola da posible? Nola da posible, leku guztietan horrelako arazoei aurre egin behar izatea. Ze, genekien, kontuz Facebookera ze argazki jotzen dituzun, edo Instagramen, edo horrelakoak, badakigu, gertatzen direla eta kontu zibili behar dela.
Baina Pinterest bada sare sozial bat oso garbia, oso bazen. Bazen. Oso espazio segurua, Pinteresten ez dago TikTokeko iruzkinetan egon daiteken hate giro hori. Bai, ez dago alderatze hori agian. Gehiago da, inspiratzea ondokoarekiko eta ez zurekin konparatze hori. Bai, ez dago inbesteko hartu eman erabiltzaileen artean ez da ere, orduan ez daude iruzkinak, ez daude inbeste iruzkin, azkenean da karpetatxoetan gordetzea gustatzen zaizkizun irudiak, baina konturatzea leku guztietan daukagula arazo hau eta edozein argazki edozein erabilera emanda ere bukatu dezakeela pedofilo baten eskuetan, ezagit, segulako pena eman dit, segulako tristura eta ez dakit zer esan, gero esango digute ez, baina neska hura bortxatu zuten, baina mozkorra zegoen edo azegona zeraman, edo titiak beti bistan, horrelakoak entzuten ditugu, baina begira, ez titiak bistan, ez gonarik eta ez mozkor izan zaitezke 6 urteko neskato bat, eta gizon batek jazarpen sexuala egingo dizu. Elurrean oinaze baterako Pausaje ziurrean prest datorrenerako Egurazakurrean zaildua izan zinen eremu mortuetan Egurazakurrean zaildua izan zinen eremu mortuetan ez goata arterako Izpilua aurrean gogoa aurrerako Pasa izango zinen, gaur begi argizatoz Bere gandik urrean pasa izango zinen, gaur begi argizatoz Bere gandik urrean pasa izango zinen, gaur begi argizatoz Bere gandik urrean pasa izango zinen, gaur begi argizatoz esan dizunerako Pour intensifier notre protection commune aux frontières avec une véritable police de sécurité aux frontières extérieures. Nous devons le faire pour notre sécurité. Moi, aujourd'hui, ça m'est arrivé, mon cousin il était décédé ici. Donc je ne veux plus que ça refaire encore une autre famille.
Garbi dago kontrol hori egiten da fenotipo araberan, ulertzeko itxura. Kontrolak ikusita, migranteak eta beste bide batzuk hartzen da bide arrisku hauek eta noizipein erizotzakaz topaten gara, ez? Je suis désolé, ni Niego Kuno et encore moins moi, nous pouvons infléchir la position des États. Zubiak irekitzea aldarrikatzen dugu behin eta berriro. Kontrolak entzean, hitzetik ekintzara pasatzea erabaki dugu. Eta zubia ireki dugu. Izalegitik atela naizenean, argi eta garbi izanen, urrengo arte, migranteak segituko dute pasatzen. Une fois que tu fais le passage, il y a beaucoup des autres bénévoles qui vous accueillent et qui vous amènent. Bideak podcasta. Ostegun eta igande goizero atal berri bat Naiz Irratian. Eta nahieran irratia.naiz.eusen eta podcast plataformetan. Naiz Irratia eta Media Bask. Eta holan bazan, edo ez bazan, zargaizu ez baikala bazan, kopla txitarri garria kantatu geutzu bezan plazan. Eta holan bazan, edo ez bazan, zargaizu bez baikala bazan, kopla txitarri garriak kantatu geutzu bezan plazan. Arte eszenikoen zaleentzako gaurko eguna berezia da. Esan bezala, gaurko egunez jaiozelako Dario Fo, Italiako antzerki idazle, antzerti zuzendari eta antzezlea, aktore eta kontalari askoren inspirazio iturria eta maixua. Baina Dario Fok gu inspiratzen bagaitu, nork inspiratzen zuen Fo bera? Emakume batek, Franka Arramek. Gorozikeko etxe baten, zazpikoltxa hoge baten. Franka Arrame artista komiko batzuen alaba zen. Eta Darioren esanetan, berak erakutsi zizkion erritmoa, gaga, improvisazioa, keinu eraginkor eta garbia, hau da, gaur egun Foren antzerkiaren ezaugarritzat jotzen ditugunak. Senarren itzala handiegia zen, baina Arramek Europako arte eszenikoen ikurretako bat izaten jarraitzen du. Santutxuko erroskerie, biba la Virgen Marie, eta holan bazan, edo ez bazan. Franka duela 10 urte zendu zen, eta tamalez ezin dugu elkarrizketatu. Baina gaur, oholtza gainean ezin omen moldatzen diren beste bi emakume gonbidatu ditugu. Itziar Rekalde eta Dorleta Kortazar. Eta hozkotasuna hitz egitera gonbidatu balin baditugu, ez dakit zergatik ez diegun oraindik mikrofonoa ireki. Arratsaldeon Dorleta eta Itziar. Arratsaldeon danoi. Zer modu zaudete? Unkituta olako aurkezpenakin, ez da? Ola, joi, ezin hobe egin diguzue lekua hemen zuen artean. Bueno, emakume horren arrastoak ia jarraitzen ditudanik ere. Lehenengo ezagutu behar dut, eta arratsaldean sartuko naiz, ia nortzen eta inspiratzen hauen Dario Fori bezala. Ikertu, oso interesgarria da. Frankak berak esaten zuen, Dariok Nobel sari badauka, baina Nobel horren 150 nerea da, Eta elkarrizketa guztiak baliatzen zituen hori esateko. Noske baietz, bestela beti emakumeak senarraren itzaletan, eta hori ezin da. Ezin da. Eta holan bazan, edo bez bazan, zargaizu bez baikala bazan, kopla txitarri garriak kantatu gontzu esan bazan, eta holan bazan. Ostirala da, eta gu asteburua noiz iritsiko zain gaude irrikitan, ze bihar sekulako plana dago. Badakizu, entzule maitea. Asteak igaro dira, ahoz-ago jaialdiaz hitz egiten, eta hitzorduek jarraitzen dute. Hau maratoia dela esan behar nuen, baina askoz luzeagoa iruditzen zeineri, eta askoz nekezagoa, eta indar gehiago behar da. Horregatik biharko datari hitzordua izena jarri diote, eta hitzaldi batzuk egongo dira, Jose Mari Karrerek koordinatuta, baina guk azaldu beharrean, Dorleta adibidez,
zer da hitzorduen hitzordua? Horixe, letra larriz gure agendan apuntatuta dagoen hitzordu bat. 7 urte dieia, hasi ginela, Ahoz Aho jaialdiaren barruan proposatzen kontalarien topaketa bat egitea, ez da? Eta orduan urtero gai bat hartzen da ardatz, eta horren arabera, horren baitan solasaldi bat antolatzen da goizian gure artean. Irikia da, baina batez ere, hori ez, langintzari buruz aritzeko ertz ezberdinetatik, ez da? Eta orduan biharko pentsatu duguna da hori, ez, hitzorduen hitzordua. Batez ere ikusteko zein hitzordu ditugun kontalariok, ez da, gure artean, langintza nahiko bakartia dala esango genuke, ez da, bai sorkuntzaren aldetik, eta gero baita ere jendartean gure lana erakusterako orduan, eta orduan guretzako oso importantia da gure artean elkartzea, zehola kasualidadez, edo lanak biltzen gaituenian elkarrekin, azten gara danak hor, eta gelditu behar gara eta ingo dugu, eta orduan, hitzordua burtian behin bintzat badukagu gure artean. Eta horixe da biharko helburu ere bai, ez da, elkar topatu, eta batez ere, alegin bat egitea, ez da, zei bilbide uki dugun orain arte kontalaritzan, zein puntutan gauden orain, eta tarte bat hartu baita ere etorkizunera begira ze bidein nahiko genuken, ez da? Orduan, hoxe, zei hitzorduk elkartu gaituen, eta zei hitzordu nahiko genuken hemendik aurrera ere elkar ikusten eta partekatzen jarraitu ezagun. Eta Itziar, zer da nahiko zenuketen hori? Daukazue ideiaren bat? Beti hitz egiten dugu zer garen eta zer ez garen, eta non egon berko ginateken, eta alakoetan, ez da. Baina nik uste dut biharkoak, bezalakoak laguntzen digula jakiteko non gauden. Ze batzutan hori astu egiten dugu non gauden, eta azten gara proiektatzen nora goazen, edo nora joan nahiko genduken, eta hori dana. Orduan, nora, begira, artearen ofizioen barruan egotearena, ez da. Nik uste, ni behintzat hori neuk hori nahiko nuke. Aipatu duzu ez, nora joateko edo hori erabakitzeko behintzat jakin behar dela, non gauden, eta zein den gure egoera, zein da ahozkotasunaren egoera Euskal Herrian, Dorleta? Galdera potolua. Bai, nik usteet beti gaudela proiektatzen bezala, ez Itziarrek esaten duena, nora jun nahiko genuken, eta bai interesantia dela gelditzea hori, nun gauden momentu enten. Segurazki kontalari bakoitzari galdetu ezkero norberak bere burua kokatzen du leku baten. Ez dakit balio duen, baina iruditzen bat zaizue, nik behintzat nire burua ikusten dut, hasieratik bidea egin dutenen eta orain lanian dauden hoien erdian kokatzen az. Orduan, adibidez, gogora datorkit irudi bat pasadan urteko mai inguruan, ez da? Ni maian nengoen koordinatzen, maian eserita zeuden gonbidatuak, tartean Juan Kuruzik erabide zegoen, eta lehenengo filan, oroitzen naiz, argazkia pare-parian eukiko banu bezala, lehenengo filan eserita, Itziar, Jose Mari, Karrere, eta Peio Añorga. Eta begiratzen nien unkituta, nik tribu honen parte izan nahi dut, ez? Orduan, nik bai sentitzen dut urroietatik edaten dutela, miresmenez begiratzen diel dala orain hasi berri hoiei, eta ni nagoela hortarte horretan, ez da? Baina kuriosidadea handiz guztiak balio didalako. Batzuen 30 urteko ibilbideak balio dit, eta orain hasi berriak diren hoiek esperientziak ere balio dit. Ordua guzti hori horretaz hitz egiteak
askorako balio dit, niri. Juan Cruz Higuera bidea aipatu duzu, eta baliatuko dugu momentu hau esateko gaur Juan Cruz Higuera bidearen urtebetetze eguna dela, beraz. Zorionak hemen adunako idazleari. Bai, gure partetik bai. Hasi berriak beraz badaude, harrobia badago, badator jendea. Bai. Zuen mundu honetan parte hartu nahi duena badago Itziar? Bai, begira, Dorletak aipatu da referentearen kontu, ezta? Askotan pentsatzen da, edo pentsatzen dugu, referenteak direla aurrekoak, ezta? Baina nik momentu honetan aurrekoa izan da, bueno, edadez, da dinote alabearrez. Esperientziaz. Bueno, esperientzia astu egiten da. Niretzako referenteak dira atzetik daudenak ere, horretik daudenak, ez da, jente gazteak. Ze beste begirada daukate beste mundu batean bizitzen ari dira, eta nik behintzat asko daukat ikasteko. Nere mundua eta euren mundua berdina dalakon, baina begirada edo gure atalaiak desberdina direlako batzutan, ezta? Gelditzen gara edo joaten gara gure bide batetik eta batzutan astu egiten ditugu, batez ere ja adin batera helduta, hasten ditugu aldamenean beste bidezenda batzu daudela, eta, bueno, ni bidezendatik ibiltzen naiz asko, baina alaz eta guztiz. Beidaide gazteak izatea, eta euren begietatik edo euren esperientzietatik ere, gure, bueno, bizitza batez ere, baina baita ere gure ofizioa eta kontatzen dena nondik begiratzen den. Pixka lusatuko naiz, arkatu, baina esate baterako azkenean Kolonbian egon nintzenean tokatu zitzaidan Medellin aldean jente oso gaztearekin, baina gainera hiritarrak eta auzo, bueno, urbanitak eta, bueno, existentzia kolokan jartzen duten horietakoetan, eta kontatzen ari ziren, eta oso, nola esan, bisualak ziren. Ematen zuen komikiak kontatzen aritzen zirela, ez? Eta oso interesgarria iruditu zitzaidan. Eta hortik ere, bueno, esan nien, grabatuko dizuet pixka bat, ni neukia zerbait ikasten dudan, begirada hortatik, ez da. Bueno, dinote, dana dala interesgarria eta dana da, eta, bueno, intu jaiek eta hauk egiten duena, jente berria erakarri, eta danak nastuta ibiltzeak oso aberazgarria da, guretzako ere bai, tanuk daukagu zerikasi. Aipatu duzu ez, jarduna badela bakartia zentzu askotan, eta asko eskertzen dezuela, elkartzen zareten unitxo hauek eskertzen dituzuela, hain iztun onak izan da, zaila alda isiltzea horrelakoetan? Bueno, agian niri pasatzen ni oso entusiasta naz, orduan, bai, askotan egoten gara, elkarritxan da lapurtzen bezala, baina, bai, nik uste badala sentimentu bat danak daukagula lekua, ez da? Hoxe, nik Itziarri entzuten dio danean, ez da, jo, baulako altxortxoak aurkitzen ditugu langintza honetan, ez da? Naiz eta bizitza guztia kontatzen egon, ni begiratua sentitzen naiz, pues hori, ez? Leku bat izango banu bezala, ez da? Eta orduan hori ederra da, leku bat aurkitzea honetan, eta horixe, danok daukagula zer kontatua eta kontatzeko modu desberdinak, eta danak daukagula aportatzeko zerbait honetan, bai, ederra da hori. 9:30 izango da? Bai. Hasiera, egunaren hasiera, baina gero egunak gauza gehiago ditu. Bai, egun hori guretzako festa bat moduan kontsideratzen dugulako, ez da? Eta alde horretatik, solasaldiaren ondoren, ipuin saio bat eukiko dugu, entzutea tokatuko zaigu, entzutea eta gozatzea, ez da. Talde horretik beti gonbidatzen da, kanpotik etorri dan kontalari batek egiten du lan. Guk jai egiten dugu eta lanean jartzen dugu
beste norbait. Oraingoan, Yoshi Oki dago gure inguruan, gure artean, eta berak egingo du ipuin saioa. Eta horren ondoren, gero bazkaria egongo da, eta bazkariaren ondoren, etortzeko dagoen guztiari helduko diogu. Yoshi aipatu duzu, eta bera ere gonbidatu dugu gaur gurera, beraz, agurtu egingo zaituztegu, Mai Gorostiagari eta Yoshiri pasu emateko, beraz, eskerrik asko etortzeagatik, baina geratu hemen eta hizketan jarraituko dugu mikrofonoak itzaltzen ditugunean. Eskerrik asko, agur. Agur. Ez doa beti zorrotza, garratzak zure hitzak, zenbat laino beltz, esarkada bat behar duzu, baina kiratxa jasan ezina da, bakarrik zaude, bere zuloak, malkotan errua ez duzu inoiz bilatzen zure etxean, sebe zuloan, ilunpetan ikuste zein omen da, zure zauria. Aurreko bi gonbidatuak aurkezteko efemeride bat baliatu dugu, eta hemen doa beste bat. Gaurko egunez hiltzen Julio Verne, idazle frantsesa. Vernek sortutako Phileas Fogg pertsonaiak 80 egun behar izan zituen munduari bira emateko. 150 urte pasa dira historia hori argitaratu zuenetik eta gauzak asko aldatu dira. Zepena musikan ere polizia zuen aurrea, eta gureak etxea zutan da. Foggek 80 egunean mundua zeharkatu zuen, eta guk 2023an 28 egunetan eman diogu bira munduari agozago jaialdiari esker. Belgika, Polinesia, Nicaragua, Mexiko, Nigeria edo Japonia. Sentitzen duzuna, baina zurea da, egindako bina. Herrialde askotako historiak ezagutzeko aukera izan dugu ahozkotasunaren jaialdiari esker. Eta gaur bidaia txiki bat egingo dugu. Japoniara joango gara, Yoshi Ioki kontalariarekin eta Mai Gorostiaga kopilotoarekin. Ardilatzen herrian. Arratsaldeon. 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 Konnichiwa. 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 Bueno, lehenik eta behin hasteko Yoshi, bai jakin nahi genula, nola sortzen den Yoshi Iokiren eta Agozaoren arteko konexio hori? Intuhai teatro no Mai Gorostiaga. Intuhai teatroko Mai Gorostiagak leku guztietan ditu erroak zabalduta. Ipuina kontatzen zituen japoniar bat topatu zuen eta gonbidatu egin ninduen. Shota este kremasta. Eta, bueno, guk behintzat ala uste dugu edo ezberdintasunen bat topatuko dugula espero dugu hain urruneko herrialdeak izanik, baina, bueno, ze ezberdintasun somatzen dituzu Euskal Herriko eta Japoniako ahozkotasunaren artean? Ezberdintasunetan baino gehiago, antzekotasunetan jartzen dut nik arreta. Nik uste dut zerbait kulturala dela eta herriaren izaerarekin duela zerikusia. Munduarekiko ikuspen edo kosmobisio animista kontserbatzen da mendien izenetan eta hoiekin loturiko leyenda guztietan. Horrez gain, Euskal Herriko tradizioarekiko maitasuna eta errespetoa dagoenez, eta tradizio horiek mantentzeko gogoa ere badagoenez, historiak lantzeko duzuen modua era japoniarraren antzekoa da. Guk ere antzeko jarrera ditugu. Kontserbatzea, maitatzea eta errespetatzea gustatzen zaigu. Kontalarien eta publikoren arteko gertutasunak ere parekatzen ditu. Eta, bueno, badaramatza dazu hemen egun batzuk, eta jakin egin nuen ere nolakoa izaten ari den Agozago jaialdian egotea eta hemengo esperientzia? Lehenengo egunean, Ataunko Troskaeta tabernan, eta atzo, arrasateko kulturaten kontatu nuen, biak oso primeran izan ziren, eta oso pozik nago.
lurra sentitzearen sensazio. Bueno, entzuleak konturatuko ziren jada, japoniarra izanik ere, euskera ezagutzen duela eta euskera ikasten ari dela, eta, ezberdintasunetatik berdintasunetara gian joango gara. Ze antzekotasun nabaritzen dizkiozu euskera eta japoniari? Japonieraz ere esardiak aditzarekin amaitzen dira. Euskaraz bezala. Eta generoak ez dago Japonia. Ez daude. Ez daude. Eta hitzen ordena, gutxi gora bera euskaraz bezala. Tateba, Barcelonako hizkuntza eskolan nik euskara ikasi nuen duela urte askotatik. Zaikin mari lehenzuzten nahi. Azken aldian ez dut praktikatu eta dezente galdu dut. Esaldien ordena ia berdina da bi hizkuntzetan. Hori dela eta nik azkarrago osatzen nituen esaldiak espainieraz hitz egiten zuten nire klasekidek baino. Niretzat berdina zen. Menpekoekin hasi eta adjetiboak eta antzekoak erabiltzen dira subjektu edo izen bati erreferentzia egiteko eta aditzarekin amaitzeko. Egiten nuen. Mai, zure aurpegia ez dakit nola azaldu entzulari. Ez dakit den miresmen aurpegia, harridura, inbidia... Dena batea. Josi onduan beti dena batea. Etorri zangure jaialdi hau egin dela 7 urte, eta kriston sorpresartu benuen ipuntxo bat euskeraz narratu zulako. Aurten ere zezer euskeraz ekarri dula, eta horrelako elkarrizketa improvisauta eta bapatekoa, nik gelditzen ez jaitzik gabe. Eta Mai Gorostiaga hitzik gabe ustea. Zaila. Asko egin behar da horretarako. Bueno, Mai, zer esan behar diguzu biharko egunari buruz? Urduri zaude? Bai. Oraindik ere geratzen zaizu indarra urduri jartzeko, Euskal narratzaien topaketa bauka puntu berezi bat, eta noski urduritasun puntu bat badago ere, nahi duzutena ondo antolatu, gainera, anfitrioiak gara, auzoan amarotzen ospatzen da gure tenpluan, eta tribua elkartzen danean, zure kobazuloan, bai, urduritasun puntu bat badago, bai. Atzo, gauza batetazo hartu nintzen. Munduan, jende gehiago dago. Nobel sari bat duena, edo Oscar sari bat duena, urrezko kalabaza saria duena baino. Zailagoa dalako, kalabaza saria hori da, asko zailagoa da. Dudari gabe. Bai. Urrezko kalabaza lortzea, eta askoz, ez dakit, ore handiagoa da. Supera handia. Eta badira batzuk ja, ez dakit noiz baita igual jartzen dugu Pasio la Fama bezala horrelako edo zer, izen guztik jarriko ditugu amarotzeko auzoan. Bai, biharre banatzen dira urtengo urrezko kalabaza sariak, bat aipatu genuen ja, Angel Anduler Txundi idazlea, oso merezita, eta gero beste biak izango dira, sorpresaz azken momentu arte, baino behin emanda bidaliko saretan eta bidaliko dugu leku guztietara altaboza jartzeko eta denok ezagutzeko zeintzu izango diren aurtengok. Zaila izango da erabakitzea, ez da? Oso zaila, bai. Hasiera baten ez zanei zaila, porque uste dut izen hauek aipatu duzue leno, dorletarekin, Itziar, Peio Añorga, Jose Mari Carrere, Koldo Ameztoi, Virginia Aimaz, esan dezakegu gure dinosaurio deitzen ditugu guk, beti horri izan direla guretzat, esnatu ginenean antziren, ja. Eta horregatik, nahiko argi gen euskal lehenengo urteetan, baino egia da, gero badago beste belaunaldi bat, nun esango nuke 20-25 batola eta denok merezi dute. Baina azkenean, erabaki berdezu baten bati mateko, eta hortaz ari gara guain, eta interesgarria da bai zeren etorkizuneago arezaiago izango da, porque arrobia badago, gaztek oso fuerte datoz, eta ez dakit, edo gehiago eman urtero,
edo ez dakit, edo jarri baldintza gehiago lortzeko, ez? Eta ez nuke saioa, bueno, elkarrizketa agurtu nahi, aipatu gabe, Andoni Oiokiegiren emanaldiaz gozatu halko duzuela? Bai, festa bat dela, gure topaketa, oskotasunaren topaketa, eta bukatu nahi deu dantzan, bukatu nahi deu gorputza mugitzen. Bukatuko duzu. Bai. Andoni Oiokiegi ezino bea, figura ezino bea, behar den bezala bukatzeko jaialdia, denok saltoka, parrez, giro goxo batean, eta bai, asko maite dugu Andoni, eta seguro jarriko dula ginda gure pastelari. Bai, ahozkotasun jaialdi honen, ahozaoren sarrerako edo atariko egin genuenean, gogoratzen dut nola, giharko eguna ematen zuen han nunbait geratzen zela, izango dira, ja modu hotzean balorazioak egiteko eta uneak, momentuak, baina giharkoaren atarian orain arteko guztiaren horrelako beroko balorazio bat? Superona, aurtengo balorazioa, beti daude gauzako betzeko eta gure artean itzein behar regula nola bideratu gauzak hemendik aurrera, baina superpozik gaude. Udal guztik esan digute kriston kalitatea, kriston kalidadea, kriston ez dakit artisten aldetik oso eskusabalak izan dira ikuskizunak eta gero jendearekin gerturatzen beraiekin egon superpozik gaude denok, esango nuke gure tribua batzeko ere balio du gure jaialdiak, eta boi da helburuenetako bat. Baloratu behar dugu, hain luzea interesgarria denela, ez da lehenengo aldia, hilabete eta piko, hori baloratu behar da, konprimitu gehiago edo formatu honekin jarraituz, baina horrelako galdera baldin baituzu buruan jaialdiaren bukaeran, seinale oso ona da, eta oso ondo junda dena bai. She knows what she like. Erronka zaia, botako dizut mai. Otsaiaren 24an hasi zen, esan dugun bezala gozao jaialdia. Aurtengo edizioa 3 hitzetan deskribatu beharko bazenu? Eta ez du balio ahotzago jaialdia. Hilabete, 2. kafe, gabe. Faltan botatzen gaituzu? Bai, noski, niretzat ostiralak magikoak dira honea tortzen aizenean. Urrengo ostiralen hemen nago, nire motorrarekin, koko, Rosetti eta konpainiarekin, porque bai, asko daukar kontatzeko goindik uñetan. Bai, entzulek eta bai guk zure falta somatu dugu, hori uke ezina da, baina asko pozten gara horrelako saltxetan ibili zarelako, ahozkotasunari horrelako bultzada ematen dion jaialdi bat sortu duzuelako, eta azkeneko hilabetea izan dela, kulturarentzat ezinbestekoa den harribitxi txiki horitako bat. Mila esker eta nik ere ez da atrebentzia izango esaten badet euskal kontalarien izenean, mila esker 2. kafea, txokotxo bat usteagatik gure abotxentzako. Eskerrik asko zuri mai, eskerrik asko Josi, eskerrik asko Itziar, eskerrik asko Dorleta eta eskerrik asko hemendik pasa diren ipuin kontalari guztiei eta pasako direnei, ez da dira aria eten. Guk abesti hau entzungo dugu horrela goxo-goxo gaudelako, hau Wonder Woman da, Miley Cyrusen Endless Summer Vacation azken diskotik, eta horrela, ez dakit, goxo-goxo. She can't stop her eyes from welling up. Oh, she makes sure that no one's around to see you fall apart. She wants to be the one that never does. She's the one, the woman. She knows what she likes. Never know she is broken. Only when she cries. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. 2. kafea. Gelditu makinak.
dute komunean angulek, hegazti-gripeak eta fusio nuklearrak. Lotura bat bilatzea askiez eta badituzte bi. Lehena desazkunderen ikuspegitik azter daitezkeela. Eta bigarrena, gelditu makinak saioaren 17. atalean landuko ditugun gaiak direla. Izan ere, mai ingurua dugu gaurko saioan, ohi bezala geureratu baitira Aitziber Sarobe, Jokin Aldazabal eta Maite Aristegi. Tridente honekin nork ez belarriak zorroztu. Astera doa, gelditu makinak saioaren 3. denboraldiko 17. atala. Jada entzungo iduzue gelditu makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 82.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 81.5. Donostia aldea, 83.8. Gernika, 86.7. Leitza, 85.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 81.0. 2.2. Legazpi, 84.6. Naiz irratia. Arratsaldeko 5 dira eta bagoaz Naiz irratiko estudio zentraletara azken ordua jakitera. Arratsaldeon Egoi Belategi. Baita zuei ere arratsaldeon 5 puntuan eta lehen emandako azken orduko garrantzitsu horretan sakondu behar berriz ere. Izan ere gaur arratsaldean Espainiar gobernuak iragarritako azken 5 Euskal Herriratzeekin amaitutzat jo daiteke hamarkadez luzatu den Euskal presoen dispertsio politika sistematikoa. Halere gogora ekarri behar noski Jaione Jauregi Kalkalako espetxean jarraituko duela haren kasuan prebentzioz espetxeratua eta epaiketaren zain. Zehazki Irantzu Gaiastegi Estremeratik, Faustino Marcos Darokatik, Asier Borrero Elduesotik eta Garikoitz Etxeberria eta Gregorio Escudero biak Dueñasetik dira Euskal Herriratuko dituzten Euskal presoak. Espainiako gobernuaren menpeko espetxetako idazkaritza nagusiak gaur arratsaldean jakinarazi du Euskal Herritik kanpo geratzen ziren azken Euskal presoak aberriratu egingo dituztela eta ondorioz azken 34 urteetan indarrean egon den urruntze politika sistematikoaren amaiera ekarriko du honek. Bai izan dira dagoeneko noski erreakzio ofizialak eta guztien artean guk oraintxe bertan hause nabarmenduko 3 hamarkada baino gehiago iraun dituen dispertsio politika amaituko dela jakin ostean honek sufrimendua baino ez duela eragin ekarri nabarmendu duelako EH Bilduko koordinatzaile nagusi Arnaldo Otegik. Dio Otegik dispertsioa etzela inoiz martxan jarri behar eta gainera luze iraun duela. Ziklo horrek sufrimendua modu krudelean luzatzean dauka lorpen bakarra. Horrek argi eta garbi adierazten du eta adierazten digu urruntze eta sakabanatze politikak ez zirela inoiz martxan jarri behar eta ez zirela hainbeste luzatu behar. Horregaitik gaurko gure postasuna neurrikoa izan behar da. Ezin dugu hainbeste min eta sufrimendu ahaztu. Otegirentzat pozgarria dena da beraz, Euskal preso politikoak etxean izango direla eta postasun horretatik mintzatu zaie senide eta lagunei bidean galdutakoen memorian gogora ekarriz bereziki. Izan ere 16 lagunen heriotzak eragin du, besteak beste, dispertsio politikak gehienak Baioan etorrietan emandako istripu horietan. Euskal presoekin ari garela, azken aipamentxo bat bizkor, sarek Euskal Herriko zenbait herritan etxera egunak antolatuko dituela, iragarri duelako gaur arratsaldean ere, egoerak hobera egin badu ere gogora ekarri du sarek, oraindik ere elementu asko ditugula konpontzeke eta mobilizatzen jarraitzeko beharra azpimarratu du ere. Arratsaldeko 6etatik aurrera, albistuen inguruko xehetasun gehiago, eta beste batzuen ingurukoak ere noski, informazio praktikoa agur esan baino lehen eta gutxi aipatzeko trafiko zuzendaritzak diolako lasai ditugula Euskal Herriko errepide nagusiak. Beraz, bigarren kafeari bueltan konexioa eta esan bezala gu bueltan arratsaldeko 6etan informazioaren ariaren 3. edizioa. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.
Horixe azken ordukoa, egoi belategiri esker, eta goaz aurrera informazio eta datu interesgarriekin. Noche y el día, como un extraño lucero, apareciste del cielo. Seguramente fui yo la que se lo imaginó. Seguramente fui yo. Gogoan dut aurra nintzela, lehen hezkuntzan negoenean, marrazki bizidun asko ikusten dituela euskaraz. Goizetan ikastolara joan baino lehen, edo eta bazkaldu eta gero, asteburuetan, edo gaixo jartzerakoan. Edo entzuten nuen musika euskaraz zitaten zela, eta horrelako hainbat eta hainbat eduki euskaraz kontsumitzen dituen. Ez dut gogoratzen 3 eta 6 urte tarte horretan telebistan zer ikusten nuen, baina badakit eta ziur nago euskaraz ikusten dituela. Oí sonar el pandero alrededor del caldero. Después una melodía. Gaur egun 3 eta 6 urte arteko aurrentzat ez omen da hain erraza musika, bideoak, ipuinak, txotxongiloak eta abar euskaraz topatzea. Sakelako gailuetara aurrei begirako irudiak ez zaizkiela iristen, edo iristen zaizkienak gaztelaniaz izaten direla konturatu ziren oarsoaldeko guraso batzuk. Eduki falta hori iraultzeko asmotan sortu dute Klik euskaraz txiki egitasmoa Joseba Aulazia, Maider Etxebeste, Uibai Unzuain, Ane Aznar eta Ekaitz Bravo gurasoek. WhatsApp eta Telegram kanalak zabaldu dituzte eta bertan pixkanaka edukia gehitzen doaz. Konkretuki ostiralero eta egun berezi batzuetan publikatzen dituzte. Adibidez, haien zabalkunde talde batean parte hartzen dutenek gaur edukia jasoko dute. Baina, asteartean adibidez, udaberria hasi zela eta ezakit hemen aipatu genuen edo... Barkatu urtarriletik erama udaberria zorra aipatzen. Udaberria hasi zelako eduki berezia jaso zuten urtaroarekin zerikusia zuena, edo martxoaren 8an emakumearen inguruko edukia jaso zuten. Egitasmoaren sortzaiek azaldu dute ez dutela bereziki internet bidezko ikusentzunezkoen kontsumoa bultzatu nahi, baina nahi behintzat kontsumitzen dena euskaraz eta kalitatezkoa izan dadila. Horrela, familien hizkuntza ohituretan eragiteko asmoa dute, eta horrez gain gurasoei lan hori erraztu nahi diete. Pekatu mortala, gora eta gora beti, aikora lapurdi. Sortu eta lehen astean 21 lagunek eman zuten izena, baina une honetan 1000 jarraitzaile baino gehiago lortu dituzte. Bai, pixkanaka igotzen joan dira eta noski behaien asmoa igotzen jarraitzea da. Hori bai, garrantzitsua da eta azaldu dute, bai WhatsAppeko eta bai Telegramekoak ez direla taldeak, kanalak direla. Zer esan nahi du horrek? Kanaletan ezin dela mezurik bidali ez baldin bada editorearen partetik. Eta horrela ekiditen dutela 1000 baino pertsona gehiago dauden talde batean mezuak, milaka eta milaka mezu jasotzea. Eskerrak, bestela hasi ezakit marrazki bizunei buruzko informazioa jasotzen eta beste bate jarriko luke zu begira, larun bat honetan nire sofa salgai jarriko dut, norbaiti interesatuko litzaioke? Bai, edo nire aurrari gustatu zaio, edo nire aurrari ez, edo horrelako komentarioa. Banereari ez, eta zertaz ari zarete, banerea gaixo dago, eta zer du? Bajarri oso hau, bai, horrelako WhatsApp talde, ez. Guraso taldeak eta eskolako taldeak izan beharren, kanalak sortu dituzte. Eskerrak. Esan bezala, eduki osasuntxua izatea beharrezkoa da sortzaientzat. Harreman egokiak, hizkuntza egokia eta kalitatezko eduki hori zabaltzen jarraitu nahi dute. Horretarako, talde eragileko boskoteaz gain, Klik euskaraz txikikoek badute konplize talde edo azpitaldetxo bat. Eta aukeratu dituzten pertsona horiek edukiak zabaldu baino lehen, botoekin neurtzen dituzte eduki horiek. Beti ere, aurrean ikuspuntua kontuan hartuta.
Hori ez gain, laguntzaile asko dituztela ere aipatu dute, horien artean bai informatikariak eta itzultzaileak. Izan ere badira talde horretan euskaraz ezakiten gurasoak eta itzultzaileen aldetik adibidez Aitor Gartzia, Itxaso Bikuña eta Bixente Etxegarai ari dira lanean eta euskaraz bidaltzen dituzten testu horiek lehenago frantsesera eta gaztelaniara ere itzultzen dituzte, mezua zabaldu ahal izateko. Hasiera batean era espontaneoan hasi ziren izena ematen edo kanalean parte hartzen gurasoak, baina pixkanaka eskoletan eta ikastoletan aurkezpenak egiten hasi ziren. Hasiera batean Pasaia Lezo Lizeora eta Lezo Herri Eskolara joan ziren, eta geroago Oarsoaldeko, Bidasoaldeko eta Donostiako ikastetxe gehiagotara mugitu dira. Eta sortzaileen asmoa da, Hego eta Ipar Euskal Herrian zabaltzea, naiz eta esaten duten ideia beste herrialde eta hizkuntza batzuetara ere zabaldu daitekela. Sare guzti hau sortzeaz gain, eduki sortzaileekin zuzeneko harremana sortzen ere hasi nahi dute. Haiek egindakoa jaso eta zabaltzeko, badibidez ipuin kontalariren batek edo bere ipuina zabaldu nahiko balu, haiekin harremanetan jartzeko, klikeuskaraztxiki@gmail.com elbidadera idaztea bultzatu dute. Eta bestetik, edonork edukia ikusi nahi izan ezkero, edo jakin nahi izan ezkero kanalaien izenak nolakoak diren, WhatsAppean, Telegramean, klikeuskaraztxiki.eus bilatuz gero, kanala bertan izango zenukete. Beraz, hori, egitasmoa jarraitu nahi izan ezkero, badakizute nondik egin, nirik alde batetikan, hemendik zorionak eman nahiko nizkieke proiektua aurrera doalako, pena da hala ere horrelako zerbait gurasoek egin behar izatea eta telebistan agian ez aukera hori egotea edo plataforma ezberdinetan, baina bintzat horrelako gurasoak dauden bitartean aurrek euskarazko kalitatezko edukia izango dute. Agian, Leister, kanal horretan Simpsondarrak filma gomendatu dezakete. Ikusi duzu Twitterren Ander izeneko bikoizketa ikasle bat Simpsondarren filma bikoizten ari dela bera bakarrik etxetik? Nik ikusi nun zerbait, hori ateatzen zitzan pixkanaka joala aurrera eta gerozta gutxiago falta zitzaiola, ez dakit bukatu duen, edo irakurri danagatik bukatzear dago. Ez dakit, egia esan nik ere ez, ea bukatu duen edo ez, Ander izeneko mutillonek, Ander Parkerrek jarri zuen, ara, begira, orain txagertu zaitxioa, Simpsondarrak filma Euskal Enkodintzen igo dut, duela ordu pare bat, 1000 esker guztiagatik eta espero dut egindako lana gustatzea. Ara, begira, eskuragarri dagoeneko Simpsondarrak euskeraz, hemendik zorionak Anderri eta aupai, haze artista. Badut gaur gauerako plana. Simpsondarrak pelikula ikusi behar dut. Euskaraz. Noski. Ikusia daukat, filma ikusia daukat, baina noski euskaraz ez, eta horixe izango da plana. Nik daukaten duda edo da, berak bakarrik egin badu etxetik, ez da, soposatzen dut laguntza edo izango zuela, ze ahots pile bat daude. Pertsonaia asko izango dira. Horregatik, ez dakit. Ikertuko du eta... Astelenean kontatu. Agian telefono deitxo bat egingo diogu Anderri edo etor dadia kafe hartzera gurekin. Hori, etorri dadia, eta esango diogu zea hotxetan nahi dugun galderak erantzutea.
Eta beste nasi aurretik aurrera joango gara bestela Maialen Teiabidek bronka botako digu desafinatzeagatik. Giro goxo honekin emango diogu ongi etorria Maialen Teiabide eta bere zauriei. Arratsaldeon Maialen. Arratsaldeon. Zer modu zaude? Ondo, tontakei bat. Kontatu ezakegu? Bai, ez dakitu gixamusten. Oida, ez da. Oida gertate zaizuna? Bai, gixamusten zauri itxusi bat indet, eta erizainek gomendatu diate ez busti eta ez mugitu. Orduan, bihatz lotu dizkiate ez mugitzeko. Horretarako lotu egin behar? Pianistak ezagututa bestela, geldik ezin etela egongo eta... Ez que gaino hori esan nion, pianista naiz da zentzen bazte hontan ez. Zera guain txistetakoa, ez? Esaten dira, zein da, ez dakit, arakin baten, kolmoa, piano jole batena, zein da, oixe. Bai, atz bat izorrau, baina bi ezin ditut erabili. Baina, zeitzun konponduko da, osea, geixo izan da biztozuo grabia baino, orduan, Ez que oso baldarra nahiz zokaldian, etxekuak, ja, ofizialmente ez diate kutxillo ikartzen, uste. Hala, dena ezin da. Ezin da, beste batzuk hemen geha, zatik bihatzei zueten, baina, ni behintzat musikarako, ez dakit, utxaren urrena, orduan. Ni ere da, nik kutxilloak erabiltzeko. Zukaldian ondo moldatzen ez, baina antza labanekin eta, arrisku ganta naiz. Eta zertaz hitz dugu gaur? Nola ez deten denbora ikuki gripa batzuk diazela, eta ez nik gripi auki ditela, baina etxeko gripi auki dute, da gero nik hau indet, eta ez dakiz zer gauza bedanak denbora falta itxiketa, gaur ez natu zerbait, ez konkretuai buruz itzitzea baizik eta buruai bueltak ematen ibilina zen zerbaiten inguruan, ez? Da zeitxik gustatzen zaigu jaza, ez dakatela batera argi, baina batez ere zeitxik jendiai edo askori etzaien jaza gustatzen. Ze hori hori ulertu dezaket, baina nik uste saiatu inberdala eta aukera bat eman bertzaio. Gainera jaza oso aberatsa da eta oso zabala eta nei eretzeit jaz guztia gustatzen. Orduan, egon nintzen pixkat, ikerketa txiki bat iten, ez dira zaitxik jendia orokorrian etzaion jaza gustatzen da. Arrazoi nagusienak izaten dia, oso zerebrala dela legia, ulertzeko zaila dela, ez? Oso komplexua, oso aspergarria izan daitekela. Hau bai, aspergarriarena, klaro, ez da, depende, zen zuten ez? Aspergarria izan daiteke ez dezulako ulertzen. Hori hau ere askotan gertatzen da. Orduan, baina hori esaten dute asko, aspergarria dela. Eta beste batzuk, ezin daitekela ez dantzatu ez abestu, eta honen oso kontran, no? Ezin daiteke dantzatu ez da abestu. Abestu dana abestu daiteke. Banik esan behar nizun, dantzatu daiteke. Bueno, baitare. Edo zerrez nire kasu. Bueno, bigarren kafeko koreografiarekin nahiko ondo aste honetan, Julen? Jarraitu, Maialen, jarraitu. Nik uste abestu dana abestu daitekela. Gauza batzuk errexoa dia abesteko, adibidez, niretzat, likonitz. Niri likonitz bat gustatzen. Eta ordia Roman... Esan lasai ez zu jarri beharrola urpigia. Gogoratzen dezue nola torri zen Roman nire laguna errusiarra. Berari likonitz pila bat gustatzen zaio. Orduan, gusto ezberdinak ditugu, baita ere munduaren barruan, orduan, jazta, niri gehiago gustatzen zaizkit, 70 markadako gauzak, beste batzuk gehiago gustatzen zaizkie, 80 marrekoak, jazta, hori bakoitzan, baina abestu da dantzatu, bai. Abestu daiteke? Bai. Hombre, baiet. Batez ere ikasten mandi ez noski abestu daitekela. Gaina eske berez uste eta abesti badela. Baina, eta gero, bai, ondan arrazoi eman behar diot jendiai, buka ezina ematen dula. Bai. Eta bai, buka ezina ematen du askotan,
eta ulertzen dut zergatik, ez du ematen sekula deskantsua egongo denik. Zain, diskurtsoa enrebesatua izan daiteke askotan, ba hori, aspergarritasunaren ikuste hortik datorrela, ez, hau noiz arte egongo tipo katxarro horri gaizia ematen da. Pianista ez da nekatzen, no? Agian, ohituta gaudelako beste egitura mota batzutara, ez? Claro, bai, da orokorrian ohituta gaude 3 minutu irauten duten abestietan. Eta jazian oso gauza gutxik irauten dute 3 minutu. Eta estribillo itxaskorra dituztenetara. Bai, eta hemen segun ze estilotan sartzen zaren, baina hemen daude melodiak eta melodiaien garapenak. Eta jazta, eta orduan hizkuntza hori ulertzen hasten zaren momentuan, hasten zara entzuten baitare zein errekurtsoa ari diren erabiltzen, edo zein ari diren erreferentzia egiten, baina, klaro, hortarako literatura musikal handia berdezu, ez? Baina hortarako baitare alegina egin berdezu, hau guztia bezala. Orduan, bueno, eta hau hontan baitxare igual pixkategia da, oso snob dia jazeko jendia. Ezken nolanek jazan entzuten dudan gehiago dakitzuk baino. Bueno, ez. Bai, badu puntu pixkate elitista samarro, baina ez da elitistan bilatzen dudan hitza. Pretentzioso. Bai. Puntua, bai. Baina beste alde ere, bai, esan nahi dut, niri esan dituzun, zergatik etzaio gustatzen jasa jendeari, ez? Epatu dituzu, zerebrala, komplexua, aspergarria, niretzako komplexuan hasten da dena. Bai. Komplexua da, ez dut ulertzen, ez dut onartzen, ez dudala ulertzen, orduan gutxi etxe egiten dut. Bai, eta gainera dakitenek petardo batzu dira, ez? Hori da, friki kuadrilla hori joan daitezela beraien piano eta saxofoi eta bateriekin. Bai, tal cual. Bai, eske bata bestearekin lotzen da hori da, bata bestea dakar. Eta hau, eske lehen egon geha komendatzen da hori dana. Nik adiez Dostoievski, ez zingo nuke irakurri oain derrepente. Ez naiz irakurle ona, irakurtza gustatzen zait, baina ez naiz konstantea, eta ez dakat ohitura konstante bat irakurtzeko. Eta gainera irakurtzen ditudan gauzak, seguraski ez dia alta literatura, ez dakit nola esan. Baina, bueno, orduan, egia da, igual horrelako zerbaitekin sartzean, eretzat, agian haundi egia da, haundi geratzen zait, ez dut ulertuko, eta seguraski aspertu egingo naiz, da liburu itxiko dut, eta baldan gatuko da, hautza hartzen. Horraitxik, nire misioa nola dan zuei temazuak ekartzia ona. Zerrenda gourmet batekin nator. Eta batez ere hori, jasa gustoko ez dutenei, gai seksiak jartzeko, erakargarriak. Hori bai, hasi baino lehen. Hau edia, nahi gustatzen zaizkitenak. Horrek ez du nahi esan, politenak diazenik, oberenak diazenik, edo geixo ez dauzenik. Beste dozein musikarik, beste batzuk komentatuko dizkizu, da arrazoi aukiko du seguraski. Orduan, hau da, nire aukereketa. Hori, aurretik geratu da dila. Ze igual bat ematek esatun da, ez du jarri ez dakiz zer. Bueno, eske baina beste zerbait jarri. Orduan, jazta. Baina, venga, hasiko da. Ez daukago denbora mugagaberik. 30.000 kanta jartzeko, zegongo dira, 30.000 temazo jasean. Bai, eta gixero bai. Horregatik. Eta ez diazenak baitxa, Baina, bueno, venga, hasiko gara. Maialenek seksi itzaipatu dut, eta uste dut seksienetatik hasiko garela. Segura, eski, bai. Esango zaizuela ardokopa bate dateko gogoa pizten. Abesti honekin. Eta euria kanpoan. Eta gabardina bat. Bai, ez? Bai. Ez dakit. Claro, eske garai osoa ekartzen dizu burura, ez? Hau da, Sentimental Mood, Duke Ellington eta John Coltraneek egindako bertsioa. Bueno, eta jende geixo dago, ze bateria badago, basista badago, baina, bi hauek diaula. Bateria badago. Bai, baina, bueno, nahiz da, grabaketa hau da, 63 urtekoa. Berez, 35 konposatu zen hau. Da, 10 urte geroago, ia 10 urte geroago, hau grabatu zen da, hau da tema honen bertsioa. Hau da, Ina Sentimental Mood entzun behar bali maizu, bertsio hau entzun. Bai, hau da ikonikoena da, hau da... Ederra da, Ina Sentimental Mood. Nik proposatuko ditut batzuk, da, bertsio hau da. Niri gustatzen zaidana bakarrik, eta ni zerrenda oso pertsonala da, eta ez du zertan, baina hau. Baina eske, badakit hontan, danok ados gaudela.
Hau dan, danok komentatu izan dugu, da, eske, hau da Ina Sentimental Buden bertsioa, da gainera danok Ina Sentimental Bud entzun behar izan degunean, hau jarri dugu. Eta ez da kasualitatea. Osea, da, izugarri pertsonala, izugarri sugerentea, melodia hau ikasi dezakizu da beste, dezakizu nahi beste. Hau da, agarrau dantzatzeko abesti da. Agarrau dantzatzeko, ojo! Ez ala. Honekin ezin duzu perre hau, gauzako lesedia, ez du hori eskatzen, baina beste gauza batzuk bai. Eta oso intimista da, oso, imaginatu hau zuri aidia zela jotzen, osea, kagaitezea gaina. Bueno, ez. Zango zen pasada bat, eta John Coltraneek dakan sentsibilitatea doidana. Bakiz zertan kuriosua, bere kantza etzun nahi hau grabatu, disko hau etzun nahi grabatu. Zea izan, nola esaten da, Vieja Gloria, ez, ba hori. Duke Ellington gara jontan, ja, gizon zar bat, zen? Gizon zar bat. Eta bere gara, ose, Duke Ellingtonen arrakasta garaia izan zen, 30. hamarkada. Orduan zen, como, ni hemen nao, nire gauza super aurrerako jakiten da hau edanak, da gizon honekin grabatzeko kontratuak eta bidana, baina inberko dugu. Zeo, gaina besti komertzialak, Ina Sentimental, baina bida, Baina bida. Zete mazo. Bai. Eta gainera, pila bat nabaritzen da, generazio aldaketa. Duke Ellingtonen hizkuntza askoz ere ezin ditutelako bilak. Askoz ere, simpleagoa da, simplea ez, garbiagoa da. Ordea, John Coltrane plastikoagoa da, eta aurrerako oiagoa, bere jotzeko moduan. Orduan, hori generazio topaketa bat, eta bertxio marabilloso bat eratzen da. Da, urrena datorrena, nire iritzi pertsonalian dauzen melodia eta trompetista sexienetakoa da. Osea, eske da melodia polita. Entzun dezago? Eta zer da hau? Theora, Lee Morganena. Alare hau, haintzuten nahi gana introa da. Herbie Hancockek jotzen duen introa. Hemendik aurrera tendentzia bat ikusiko ezue. Gatu Herbie Hancockekin. Lee Morganen tema bat oso gazte hiltzan 94 urtekin, bere emazte oliak erailtzun, ustet kontzertu baten. Bertan, kontzertuan bertan? Bai, tiro bat eman zion, eta bertan hiltzan. Oso gazte, ze adarra jarri geomentizkion. Bai. Bueno, baina agian erantzuna gehiagizkoa, ez? Bai. Dudipe. Baina, nire iritziz, egon diazen trompetista ez balma da onena izan, onenetakoa. Osa, Miles Davis hor dago da, nahi baina Lee Morganen soinua da. Eta batez ere, jotzen du hitzeiten ongo balitz bezala. Da hori da kualitate bat izugarri berezia, izugarri zaila aurkitzen. Eta niri behintzat hori transmititzen dit, hitz egiten ari zaizula. Eta ari nahiz denbora egiten melodian puntu guaiera iristeko, baina hemen daude Hank Mobley, Billy Higgins, Larry Ridley eta Herbie Hancock. Abira ez, igo musika igo begira. Entzun hau. Esaldi hori nik uste da zen politenetakoa. Eta soloak, iruditzen zait oso tema borobia. Zebai, introdukzioa Herbie Hancockena da bikaina. Melodia izugarri polita, harmonia ere oso sofistikatua da, baina ez da ez zaitu galtzen. Ez zaitu galtzen, da eramaten zaitu tokidanetara. Eta solo bakoitza, solo bat, koro bat, goitik bera egiten da, partitura, bakoitzak bat egiten dut, da hirurak egiten dute trompetista, saxo eta piano, bikainak. Abestu daiteke guztia, abestu baldin daiteke, esan nahi du diskurtso erreza dela, baina oso polita. Eta ematen du, guztiek ulertu zutela zintzen abesti honen misioa, ez? Da zer sortu bertzan abesti honekin. Da aldorti hortatik, esan nahi, iruditzen zait abesti bat oso borobila, da batez ere ezagutzen ez duten entzako, jaza entzuten ez duten entzako,
sarrera bat, ba hori, begira, ze ondo daitezken gauzak, 4.000 nota entzun behar izan gabe, ez? Ez dago momentu virtuosorik. Zoragarri iruditu zait, esaldia, nola esan duzu, musika jotzen duela hitz egiten duen bezala. Bai, ematen du hitz egiten ari zaizula. Ze, eske, bai, inflexioak eta zertan jartzen duen arreta, eta hori dena, hitz egiterako nire musikalitate bat dakagu, ez? Nola esaldi hasten dan, iristen da klimaks puntu batera, eta gero itxi egiten dugu, ba, eske berdina. Eta zerbait garrantzitsua esan behar duenean, fuertago esaten du, edo zehatzago esaten du, eta hori dena, orduan, eske ematen du hitz egiten ari zaizula, zerbait esaten ari zaizu, eta gero ja, bazuk, subjetiboki, ez, interpretatzen dezu mezu hori. Ze musika hori da, abstraktua da, orduan ez daka esan nahi konkretu bat, eta batez ere jazzak nik uste hori dakala onena. Orduan, bai, nire iritziz diskosoa, Cornbread diskosoa dela 70... Ez dakitan 74, 75, 76. Hortik dabi. 70 zerbait. Berdin, dio. Bai, bueno, baina hori... Vuelta horretakoa. Bai, 70koa markadakoa. Disko osoa da oso ona, berezik tema hau nere iritziz, baina, bueno, ya que estamos, entzun disko osoa. Hori da, entzun dena, bai. Garro entzungo ditugun abestiak Maialen esan genezake jazerako sarbide playlist bat bezala balioko luketela. Bai, dudik gabe. Lehenengo maila, jazerako sarbidea, entzun hau. Bai, hau da, los 40 principales del jazz. Bai, danok ezagutzen ditugu gai hauek, danok. Aian batzuk batzuk aian gehiago landu dituzte beste batzuk baino, igual beste batzuk beste referentzia batzuk dituzte, azkenian ni pianista naiz. Ez da kasualitatea urrengo entzungo duguna Herbie Hancock izatea. Orduan, bueno, hori, bakoitzak bere referentziakin, baina, bai, hauek da buruan dazkaten beste 10, bai, dia dudik gabe, hori, inorkin, ez bali maizu sekula entzun, edo ez bali maizu gogua jarri entzuteko, hasi hemendik. Ze, dia, hola, errex sartzen diazen temak, eta belarrira errex sartzen diazenak. Ze, onartu berda, jazian badaude gauza batzuk, pixkat zailak iten diazenak, eta oso kargantek diazenak, orduan, publikoa zautzen berda. Tali murtu inberda jendia baita. Beharko, bai. Ba, entzun dezagun urrengoa. Speak No Evil. Zer da atentzioa deitzen dizuen lehenengoa? Melodia errepikakor bat? Errepikakorra bakarrik ez, estatikoa. Turururu. Tola sortzi konpa, ez da gero berriro. Turururu. Osea, melodia simple hoik, ez da zuen entzun, igual zuen bizitzan. Vale, orduan, komplexuana, listo. Atzian geratzen da. Gain ditu dugu. Kontua da, hemen, por cierto, hau esan inberdet, ez dugu berriro saxofoia bentzungo sekula. Wayne Shorter martxoan 2 hiltzen. Ara? Ez dugu berriro entzungo saxofoia hau. Ara? Bai. Speak No Evil diskakoa, Speak No Evil, gaia, 70, txuleta bitu erde, 76, eskerrik asko. 76koa, pianoan entzuten duguna, Herbie Hancock. Ara. Que cosas. Eta oso gai berezia da, egiten duena da, melodia oso simplea, harmoniare oso simplea. Kontua da, melodia eta harmonia ez dira konsonanteak. Ondo sonatzen du, baina adibidez, bali daukagu do mi sol, akorde bat, do mi sol, ez da do mi sol, kasu enten, baina imaginatu daukagola do mi sol, zein zango zen normalena bat, do mi edo sol entzutea melodian, ba ez, daukagu beste gauza bat, ez, daukagu zerbait guztiz, osea, dagona oso gertu, eta disonantzia, konsonantzia oreka hortan. Orduan, aldordi hortatik, sofistikatua, oso berria, baina ez gaitu hainbeste konfunditzen, ez da denbora guztian aldatzen. Baizik eta 8 konpas, irauten du denbora desente, orduan belarriek prozesatzeko denbora daukate. Ze, klaro,
jazzak badauka beste zerbait eta hau egia da. Oso aldakorra izan daiteke momentu askotan da horraitik kargantea edo belarrientzako informazio gehiagi. Kasu hontan, Wayne Shorterrak nik uste abilezia handiarekin egiten duena da, kolore bat gustatzen zait, pum, hementxe. Entzun dezagun kolorea. Beste kolore bat gustatzen zait, pum, hemen beste kolorea. Gero, fase aldakor bat, ze barietatea egon behar da, eta gero berriro itzultzen gara hasierakora. Orduan, orden bat entzuten duzu. Ordenatuago. Eta guri hori asko gustatzen zaigu entzule bezala. Orokorrian, Osea, gizakiak. Gizakiari ordena gustatzen zaio orokorrian. Orduan alderdi hortatik, naiz eta gero soloak baidian garaikide terreno baten sartzen, zeia 60ko hamarkadan bigarren erdian gaude, igual soloak esaten duzu, ez dut ezer ulertzen, bueno, baina entzun tema. Entzun tema da, eta mai oso aukera bat, ez? Orduan bai oso modernoa, eta disko osoa baitare, Speak No Evil diskoa, diskazo. Egon nintzen jartzekotan Witch Hunt, sorgin eiza, hori da, eta FIFA Fufom, ez dakit nola dean tema hau, ez dakit, beti gaizki irakurtzen dute izen buruaz, da FIFA Fofum edo lako zerbait, bi horiek ere dia, super politak. Eta honintzen hau edo beste bi horietako bat jartziakin, baina azkenean hau jartzia erabakietzen danok ezagutzen dago. Hau sartuko genuke jazaren astapena 1.2 maila. Ja pixka bat komplexuagoa. Bai. Baina aldi berean, nolabait ere entzuten eta ez ulertzen ez ari ezten entzule horri antxietate mailare geisten dio. Zehor da biltza, baina lako batean, lehen da biziko melodi hori berriz ere torri egiten zaizu eta batez ere harmonia entzun dezakezu oso argi. Eta nik ustea besti honek dakan garrantzitsuena dela energia. Azten dira asako, hasierati, ez dago introik ez, tontaki gabe, bagoaz. Eta mantentzen dute bukaeraraino. Orduan, energia hori iritsi egiten da. Ze ez dago espekulaziorik, digamos, da hau iten egia eta iazta. Orduan, nik uste hori ez da bakarrik ez dira entzun behar bakarrik elementu musikalak de erritmoa, melodia, ez da, bitare da gero transmititzen duena, ez, edo konjuntuan zer entzuten dugun. Da nik bintzeta honekin entzuten dut energia pila bat. Eta jasotzeko preste honbertzea. Egia da, hau entzuteko humore berezi bat uki berdala. Osea, baldin bazaude triste ez entzun hau. Eta agian adi egon berdela, ez? Hori lehen ez dugu aipatu, baina uste dut gaitzetako bat agian, ez? Ez zaizu jaza gustatzen ez zulako jazak agian balio ez dakit zer esan behar nuen baino. Platarra garbitzeko. Claro, hori da. Hori da, agian entzuten. Askatzen du. Baina hau, edozein muskulo bezala landu dezakezu. Ekin un garai bat, oso frikia. Da, oia iten non bitartean, pendereski jarri nun. Pendereski ez bali mazu ezagutzen da bomba atomikuei eta obra intzion kolgau hau. Kolgau, ez kompositori garaikidea da idana. Eta daka opera bat apaiz pederazta baten inguruan. Wow. Eta nik hori oia jartzeko jarri nun. Eta oia egitari utzi zenion. Ez dakit aguantatu nun minutu eta erdi. Osea, jasangaitza. Nere belarrientzako jasangaitza. Orduan, ordianik hau jarri ezaket, de fondo, zen ere belarriak ohituta daude ontara. Hau ez dakit, ni bezala, ez balima zera juten gimnasiora, eta 2 kilokin gibela gatatzen zaizkizu hautik, igual ezin dituzu 2 kilo hartu derrepente, baina hori entrenatzen bali madezu, 5 kilokin ere halko dezu, ez? Belarriak berdina, ez inberdezu eta ohitu inbertzea, eta klima eta inbertzea, ez dakit nola esan. Orduan, hasiera baten arreta jarri, eta gero ikusiko zu nola poliki-poliki, askoz ere hobeto sartzen den musika bat dela. Eta fondoan euki dezakezu, beste dozein musika bezala. Bai. Eta bain dator, favorito bat. Beste orain dela, bai, Herbie Hancock berriro. Horrengo biak Herbie Hancock, tema smoothagoik ez dezu entzun zuen bizitza. Bueno, ja izen buruak pixka bat smooth, ez? Bai, tell me a bedtime story.
polita, Polita da. Gero martxosioa jartzen da. Baina, hau da, oso disko arrarua, oso disko izenburu arrarua. Fat Albert Rotunda. Ahoa betetzen zaizu, Bai, Fat Albert Rotunda. 1979koa. Hasiera baten, umientzako programa bateako musika izan bertzen hau. Bill Cosbyren programa baterako. Bill Cosby, baina bueno. Bill Cosby, ya está canceladísimo. Bai, baina bueno, bere garaian lana intzun, eta ya está. Eta Herbie Hancock abesti hau konkretuki, lehenagotik preparatuta zekan, baina azkenian hori 79ko Fat Albert Rotundan diskoan kaleratu zuen. Eta bai, hori, patroi bat jarraitzen nahi naiz argi eta garbi, Herbie Hancock asko gustatzen zait, eta baina nik uste pianista asko hori bezala. Eta gai hontan ez dago solorik. Ez dago solorik. Dagoena da melodia bat, harmonia bat, eta melodia interpretatzeko askatasuna. Hoi dago. Orduan, improvisazioa tal cual, oin hemen esango etnik naheten dana, hori ez dago, baina bai dago melodia interpretatzeko individualitate bat. Non dago muga? Solo bat eta melodia improvisatzeko askatasunaren? Melodia nabaritzen hasten etzaren momentuan, ja solo baten zaude. Baina oraindik melodia entzun baldin badezakeztu, argi eta garbi, ez mendik dijoa, egin du ez dakizea adorno, baina melodia ez duten jarraitzen du. Nik uste hor dago la muga. Bai. Ze askotan gertatzen da soloetan melodiari erreferentziak egite zaizkio, baina dira hori, erreferentziak, gauza txikiak. Baina zuk melodia egiten zaben bitartean, aldaketak egiten baldin badituzu, baina oraindik melodiaren nondik norakoak eta gora berak jarraitzen baldin badituzu, melodia egiten zaude. Ze jazzak hau dakan ikuste oso ona klasikoarekin konparatuta. Abesti berdinaren 4.000 bertzio daude. Eta bertzio bakoitza, esatezu bai, hau da, ze melodia eta harmonia nabaritzen ditut. Gero igual, dazkate aldaketa harmoniko txikiak. Edo dituzte aldaketa erritmikoak. Edo instrumentu aldetik ere aldaketak. Adibidez, hemen instrumentu pila bat daude. Haize instrumentu asko daude. Eta ez dute bakarrik melodia egiten dute akonpainamendua. Eta teklatuari egiten diote gainera akonpainamentu hori ez dela inoikoa, baina eski 70ko hamarkadan sartzen nahi gea, sintetizagailuak ja badaude hor martxan, ikusi genuen hori guztia. Eta ordun, claro, Herbie Hancockek musika ordenatzeko modu hori desberdin ikusten du, ja ez da teklatuak nahi ez aizei akonpainamentu egin berdiela, bizik eta alderantziz ere izan daiteke, eta gainera releboa ematen dia elkarren artean. Batzutan egiten du flautak melodia, bestatzen egiten du fliskornoak melodia, bestatzen egiten du teklatuak taldatzen doaz denbora guztian. Orduan, alderdiotatik atentzioa nahi gabe mantentzen duzu abesti honekin, nahi gabe. Eta bertsio asko daude abestionetan, bertsio asko. Neri asko gustatzen zait Quincy Jonesena. Dela 84, eta nola 84 dan oso hortera da. Ze 80ko hamarkada da oso hortera. Orokorrian, en general. Orduan oso bertsio polita, baina oso hortera. Eta letra dauka abesti honek, geroago letra jarri zioten, eta justu dagoen bertsioa letrakin ez da nere gustokoena. Nik gomendatzen dizut hori Quincy Jonesena, Robert Glasperrena entzun, baitare, nahi bali maizute zerbait desberdina entzun, baina temazo. Letradun bertsioa zaizu gustatzen musikalki edo letra berarengatik? Musikalki. Iruditzen zaita ez zaita abeslaria gustatzen. Ez zait gustatzen nola abesten duen, orduan, galdu iten da, ez? Ze melodia oso garrantzitsua da abeslari batentzat. Eta ez baizu polite egiten nire iritziz. Nire iritziz gehiago gustatzen. Nahiago ditute bertzio instrumentalak. Baina badago, YouTubeen, Pieces of a Dream, hau da 84 hori da, Pieces of a Dream, taldiaren diala nahi batzuk, hauen bertzioa. Guapísimo. Guapísimo. Oso ondo da. Oso gaztiak dia da nabaritzen da, beste energia batekin jotzen dute, da modernoago egiten dute, eta Quincy Jonesena esan bezala baitare, bai. Eta hurrengo entzungo eguna da, hau, zauria inunian, konortea galdu nunian, hau nere buruan. Entzuten ari zinena? Bai, da, nola, nere bikotea zeuden, en plan, esnatu, da pila bat molestatzen ziten nik hau nahi nun entzun.
Honek badu puntu hortera hori esan dezuna 80ko hamarkadakoa, gerturatzen egongo da, hau. Ganzu, konortea galtzen duzunean hau entzuten duzu? Normalean ez, baina igandian bai. Kendu orduan. Bai, eske pila bat gustatzen zaita besti hau. Pila bat. Hola, flotatu iten dezu abesti hau entzuten dezunean. Ez dakit, Butterfly deitzen da, hori, tximeleta. Eta oso disko berezia da, dana sintetizagailuz egin da, ia dana bintzat, eta oso guai, ez dakit guaia, baina smooth, ez dakit nola esan, da oso... Bai. Inglesezko cool, suaj pixka batek. Abesti hau objektu bat izango balitz, izango litzateke, labazko lanpara bitako bat. Hoi da, bai. Laba moitzen da labarruti, gora eta bera. Bai, tal cual. Eta 11 minutu irauten ditu. Ez di 11 minutuak entzun behar. Nik oso gutxitan entzun ditut 11 minutuak, zegia da momentu baten pixkat arraro jartzen dela asuntoa, gero berriro itzultzen da, eta como, bale, bai, egia, hau entzuten nahi nintzen, egia. Baina, da igual. Besti honen ere 4.000 bertzioa daude, eta neri pila bat gustatzen zaiten bat, da Gretchen Parlatorena, jo genuen gainera, klasian, eta eske da bertsio bat, oso polita da. Naiz eta diskoan badaukan, zuzeneko bertsioa da izugarria. Asa itezen beltzak nortzen, mesedez. Konpasa, a ber. Txekolanekin, beti. Maialen azterketa jartzen, beti. Gero ez dakitela txaloa jotzen, eske txaloa jotzeko ezin ezkoa bian abesti jartzizkiazu, Oso zaila hemen asmatzea, Oso zaila. Hemen trukoa dago. Egiten duena da, hori egiten du motzagoa, eta horrengoa egiten du osea, gehitzen du, beltz bat, egiten du lehenengo zazpiko zikloa eta gero zortzikoa, zazpi. Eta hau dakit, detelako eta partitura ikusi detelako. Bestela ez dituzte asmatuko nukenik. Eta gainera, nola, abesti honek mozketa asko ditu, hori dana, oso arreglatua dago, korte bakoitzean, zerbait ezberdin gertatzen da, orduan ez da konpas estable bat, ez da ere, baina oso natural sonatzen du, ez da bat ere fortzatua, eta bera besteko modua ere, ez dakit da, oso berezia, oso bertsio berezia, eta Gretchen Parlatori buruz ditzen barko nuke aurrerago, oso abeslari ona, oso ona, eta gaineran gehitzen du, garrantzi handia ematen dio perkusio, gorputzan perkusioari. Eta orduan, hasieran entzun dituzuen txaloak, bera da, eta beste dagoen bitartean, konpasa markatzen du. Horrein ere uste entzuten dela. Eta pianoaren soloa izugarri ona da. Gaina, nik hori jo behar izan detela, oso puñeteroa, konpasaz aldatzen da, oso zaila. Baina, sin más, entzuntzatu, oso zio polita da, eta merezi du. Da, gainera, Gretchen Parlatorekin ikuste gertatuko zaizuena da, adiktuak bilakatuko zatez, eske oso polita da. Oso ondo, hurrengorako utziko dugu Gretchen, eta jarraituko dugu, ze arratsaldea aurrera doa. Roy Hargrove. Roy. Ja, 21. mendian gaude. Eta salto egin dugu. 20. hamarkada urtera bazen, hau zer da? Oso guapoa. Ni lehena Maialen etorri denean eta bestiak jarri dizkigunean, nahi gabe dantzan hasi naiz abesti honekin.
gero esateko ezin dela jazakin dantzatu. Hau ja popera hurbiltzen hasten da. Eta horregatik garaiki dago nabaritzen dugu. Roy Hargrove izan zen Wynton Marsallisen ikaslea. Eta Roy Hargrovek kolaborazio pila bat egin ditu rapero eta hip-hopeko munduko jende askokin. Eta nola Wynton Marsalis oso klasizista dan, da oso ortodoxoa da bere jaztean, olako gurutze bat jarri zion goitia bai, eta pixkat bizitza margau zion denbora askoan, da oso kritika gogorrak intzizkion publikoki gainera, bere ikasle izan dako musikari bati. Ordia Roy Hargrovek pixkat alde batetik sartu bestetik atera da bere bidea intzunez. Eta hori, genero garaikidetara hurbiltzen da, popa, hip-hopa, jaza, eta hori guztia. Eta eskerrak, ze bestela beti berdin jantzuten nahiko ginean. Bai. Hau, gizona bere, nahita nahi ez, zoritxarrez, hiltzen 2018an, kantzar baten ondorioz, eta baita ere berriro entzungo ez dugun trompeta. Roy Hargroven nahi bali madezue, beste referentzia bat eukitzeko, entzun dezakezute, 4.000 tokitan, baina Voodoo diskoa, D'Angelorena, oso disko famatu, 80ko hamarkadakoa, Erika Baduren diskoren baten ere bada dago, eta orokorrian hori hip-hopa eta hori guztia gustatzen bali mazaizue, kolaborazio asko ditu. Entzuten dituzuen trompetak, edo bera da, edo berak ezagutzen duen norbait. Eta gainera oso estilo berezia garatu zuen akonpainamendu hauek egiteko. Eta jotzerako momentuan, grooveak dauka izugarrizko pixua. Osea, zuzeneko bertsioa entzuteko aukera bali makazue, YouTubeen da hola, bateria, osea, ez zitzeten gustatuko kaja izatea. Ematen dizki, hosti batzuk kaja. Baina, osea, gogor, baina firme, gruba aurrera namaten domora guztian, pasada bat. Ez dakiz zer Coleman da bateria, baina ez daitortzen den izena. Eta bueno, gai gustatuko zitzaiten, entzutia hola pianista bezala zerbait berezia, Gerald Clayton baitare jainko bat, pianoko jainko bat, pianoan. Oso gauza polita egiten du bere soloaren hasieran, entzun dezakegun. Zer pasatzen zaio piano honi? Oh! Soinua izarbe pesatzen zaio, ez? Bai. Benetan nahi naiz, piano dekola baten nahi da jotzen, Afoniko bezala, hola. Ataskatuta bezala, ez? Sokak muteatzen ari da, eskuarekin. Orduan ez du uzten, sokak denbora guztien bibratzen egotea, ez? Orduan, ematen duen sentsazioa da, gitarraren mute hori, ez? Sole horret, soinu sole horret. Hori da, bai, eta ritmikoagoa lortzen du. Ez da hain melodikoa, baizik eta ritmikoagoa. Finituagoa bezala, eta Bai, eta da, gitarra elektrikoaren funky erritmoa imitatzen. Eta ni saiatu nahi zau egiten, oso zaila. Ze asmatu berdezu sesokadian tekla bakoitzaren ez, klaro, ez daude zuzen daude okerrak, eta orduan oso zaila asmatzea. Eta oso gutxitan entzuten da hau jazean, oso gutxitan. Eta derrepente tipo ikusten zu zuzenean, altxatzen da, jartzen du eskor da, hostia, ez eta nahi da hau. Da oso efektu polita sortzen duzu gainera, klaro, nola soinua muteatuta dagoen, gero, normal jotzen du nien kontrastea da, como, hori da. Ireki egiten dela, ez da? Hori da, orduan. Amplitudea. Claro, interes oso, belarrientzako oso interesgarria, ez bakarrikan ikusten dunantzako bakarrik, baizik eta entzuten dezunerako baita, ze soinua pila bat irekitzen doa, eta pianoa geroz da soinu gehiago ateratzen dio, baitare bandak laguntzen dio dana gorara ematen, baina hau da tema bat, jamak, inork, bat ematek ez balen zer dian, jazz jamak, edo orokorrian jam sesionak, elkartzen dia hainbat musikari, igotzen dia estenatoki ganera 4 edo 5, eta esatu dute, ez da joko deu. Eta jazta, ez dago planeatuta. Eta tema hau Strasbourg ni ez detela esan ze tema da. Askotan erabiltzen da. Ze oso agradezitua da. Oso erresa da, bai ikasteko, jotzeko, eta soloetarako, nola, harmonia simplea daukan, zaitezke hor jota, nahi beste. Eta
basistentzat ez da indibertigarria, ze demora usten berdina jo behar dut, orduan aspertu iten dira. Baina, bueno, ingo dugu basistentzako baita ere omenezko programa bat noiz baiten, hasi que ez kezkatu basistak, zuentzako ere egongo ala tartan zati bat, bai. Ba, osatu dugu zerrenda bukatzen ari gara. Bai. Hori bai, aipamen berezi batzuk gatu. Vale. Eskitze, klaro, hasieran esan bezala asko kanpoan gatu dira, eta Chet Baker, ezagutzen dugu Chet Baker. Noski baiet. Hortzak galdu baino leno oso tipo guapoa zen. Oso trompetista ona, eta oso ondo abesten du. Daka hotxa leuna, eta dago Chet Baker Sings diska, super ongi dagona. Hola, batez ere hori hasi berrientzat, ze da jazz tradizionala, cool estiloan, Kaliforniako estiloan, dela oso lasaia, claro, hau ulertu behar da. Beltzek egin zuten jazza, eta txuriek egin zuten jazza, berrogeita mapiku hamarkadan oso desberdina da. Beltzek arrazoi asko zituzten aserregoteko eta bortitzak izateko, txuriek ordea ez. Orduan, Kaliforniako estiloa, desberdina. Orduan, bueno, zerbait lasaiagoa nahi bali mazuten entzun, jazz txuria, esan dezagun, nola, eskete gustatzen bat ere hola hitz egitea, baina realitate bat izan zen. Orduan, bueno, hori Chet Bakerren estiloa. Gero baita, Kind of Blue. Ondan jazzeko disko salduena. Hori entzunin berda, ze bai, jazta, besta arrazetik. Gaina Bill Evans salko ez zuten entzun, da Joel Coltrane, eta, bueno, hau edanak. Pat Metheny ez dut aipatu apropos. Zergatik? Ez dut esango. Eta Charles Mingusen Goodbye Pork Pie Hat, kriston temazua, oso abesti berezia, lagun baten omenez indakoa, gainera. Falling Grace, baita ere oso tema polita, Steve Swallowrena. Hau igual tontaki bada, baina esanin berda. Jazzean ez daude hainbeste kompositore edo musikari homosexual, da ordea, Steve Swallow bat da, eta Falling Grace tema duka da, kriston tema polita da. Baita ere, Brad Meldauren Blackbird Beatlesena da, baina Brad Meldau pianistak bauka bertsio bat, trioan egin dakoa, da oso polita da. Eta, bueno, pila bat, oza, eske daude pila bat. Eske honaiteke hemen esan da lista, baina, bueno, bukatzeko, Julenentzako eta, bueno, hemen dauden guztintzako igual, ia asmatzen dezuna abeslaria. A ber... Afro Blue. Azkeniko abestia. Robert Glasperren bertzioa. Guazen eta bagoaz, ja. Dream of a land my soul is from. Egia ba espaldiz nahi torrela, baina, joder. Stroke on the drum. Zaizu hautza ez dago nahi den. Oin dela hilabete edo entzun da, más o menos. Lehen aipatu duzu bere izena? Erika badu da? Rich as the night, Afro Blue. Zezora garria, Ahotsa. Ez que nik temazuak egartzen ditut, no? Bata besteren atzetik, aurre? Bai. Ba, honekin, Maialen agurtu behar dugu, eta saioa agurtu behar dugu. Eta astea. Ui ama, eta bestea. Ba, espero dugu Laizer zure atzak dantzan jartzea. Komatxoak egiteko moduan izatea. Komatxoak egin alizateko besterik ez. Eta hortza garbitzeko. Hortza garbitzeko arazoak dituzu orain? Gaiz, ezkerrakin imardet ez naiz batere ondo gunatzen. Helen, ni 4 hilabete egon nintzen eskuineko besoa eskaiola eta ezkerrarekin dana egiten ikasi nuen. Bai, nik ez da taimeste denbora pasako, baina oso inutila sentitzen azkeneko gunetan, bai. Bueno, ba, animo, eta... Eta zaindu, ez? Eta jarraituko duguk zure gomendioak eta zerrenda osatu eta entzuten. Iazuek kaso, espera. Dream of a land my soul is from. I hear a hand stroke on. Eta zoi entzule, ziur gaude gustatu zaizuela guk egin dugun, Maialenek egin duen zerrendatxo hau,
Agian sareetan jarriko dugu horla zerrenda osatuta, zuek ja eukitzeko izenburu guztiak eta artista guztiak eta eskura, eta asteburuan gozatzeko, gu bagoaz, baina astelenean hemen izango gara, ezta? Agian bai. Agian bai. Agian ez? Agian bai. Bueno, zuek bazpare lauetan jarri naiz irratia eta bueno, deskubritu, hemen gaudena da ez. Muxu bat, denontzat. Agur! Keep calm and bigarren kafea.